Bueno, eskerrik asko argiaztekariari, aurtengo internet saria badokatariari emateagatik. Guretzat sari hau eguneroko inurri lanaren aitortza da. Eta hori ba, oso garrantzitsua da bai berriarentzat eta bai badoken egunero aritzen garen ontzat. Eskerrik asko ere bai badoken modu batean edo bestean kolaboratu duten lagun guztiei, bai elkarrizketak edo artikuluak idazten, bai blogean artikuluak idazten, bai bueno, kantu zerrendak egiten. Eskerrak ere bai gurekin urte hauetan guztietan harremanetan jarri diren taldeei, euren lanak gure atariaren bidez zabaltzeko. Eta eskerrik asko ere euren lanak badoken lehenengo aldiz aurkeztea, ba, aurkezteko erabakia hartu duten talde eta abeslariei, ez? Sari hau talde guztiena ere bada, nolabait.